eta erakustaldia emanez gainera. 2019 garaitu zuen atzok Danimarka munduko txapelketan sekula ez da horrelako maitzarek izan final batean. Julen Aginagalde irundarrak bortz gol egin zituen eta txapelketako zazpiko onenaren barruan sartu dute. Eta partidaren ostean badakizue, ospakizunak kantxan bertan hasi ziren eta gero, bueno, Valero Riveraren selekzioa afaltzera joan zen Bartzelonako jatetxe batera.